Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan bi gonbidatu izanen ditugu gurekin platoan. Lehenengoa, Patxi Uarte, Zaldieroa komikigilea izanen da. Eta bigarrena, Itxaso Etxeberria, zinema ekoizle eta zuzendaria. Hala ere, lehenago, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1859ko urriaren 7an Edgar Allan Poe Estatu Batuar idazlea hil zen. Gainera, urriaren 7an ere, baina 1900 urtean, Heinrich Himmler alemaniar nazia jaio zen. Bestalde, gaurko egunez 1962an, Miren Agur Meabe euskal idazlea jaio zen Lekeition. Eta azkenik, urriaren 7an ere, baina 2014ean, Felix Padin, bilbotar anarkista, Eusko Gudarostearen eta CNT-ren bataioietako tenientea Miranda Ebron hil zen. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Osasun departamentuak txertaketa fase berria prestatzen ari da eta horren barruan 3. dosia 70 urtetik gorako personei ematea sartzen da. Tartarrean goxo-goxo Iruñerriko mintzodromoa ekimena aurkeztu dute urriaren 28an eginen da geltoki zarrean. Nafarroko frutak eta barazkia fruit atrakzionera itzuli dira koronavirusagatik urtebete geldirik egon ondoren. Nafarroko gobernuaren DNA bankoak Francisco Lezea Mendabiarraren gorpuzkiak identifikatu ditu Olabeko hobian. Nafarroko gobernuak 5 personari eman die Carlos Hirugarrenaren gurutzean Nafarroaren proiekzioan eta prestigioan laguntzagatik. 11 emakumek eta 4 gizonek prestakuntza eta enplegu inklusiboko 240 orduko programa abiatu dute ostalaritzan profesional gutxi eskuragarri dituen sektorean. Nafarroko museoak bere bilduma iraunkorreko erosketa berriak aurkeztu ditu 14 gehiago erakusketan. Ostiralean hasiko da Iruñako udalak Nafarra Ateneoarekin batera udazkenerako egin duen euskarazko programazioa Katix Agirre eta Maite Larbururen emanaldiekin. Kontrabandisten laizterketa eta maratoi erdia eginen dituzte Urdazubin asteburu honetan. Aste hontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, Kaina Kairen kontzertua izanen da Baranengo kulturagunean arratsaldeko 8etan musutruk. Ordu berean gainera, baina zaldiko maldikon, gure afalangista zen liburuaren aurkezpena eginen dute. Horretaz gain, bihar ostiralean arratsaldeko 6etan eta Baranengo kulturetxean Zirika Zirkusek hemendikara ikuskizuna eskainiko du doain. Bihar ere, baina 7etan Zetaken kontzertua izanen da zentralen. Eta ostiralarekin jarraituz, kas emanaldia izanen da Kondestablen 7:30 aurrera Katixa Agirre eta Maite Larbururen eskutik. Larun batean, bestalde, arratsaldeko 5etan geltokin ipuin kontalaria izanen da. Eta azkenik, larun bateko arratsaldeko 8etan Agoan taldeak kontzertua eskainiko du Antsoaingo antzokian. Gaurko komunikabideen azalak aztertzen jarraituko dugu. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Lanaldi jarraitura aldatzeko irakasleen eta familien 60%aren laguntza beharko dela aurreratzen du titular honek. Argazkiaren bidez aldiz, Nafarroak energia berriztagarriei laguntzea bermatzen duela jakinarazten du. Horretaz gain, fiskaltzak Juan Carlos lehenengoari irekitako 3 ikerketak artxibatuko dituela azpimarratzen du azal honek. Gai aldatuz, Remirezek erizaintzako lepa aldatzeak legezko zalantzak sortuko lituzkela diola ere jasotzen du. Bestalde, bularreko haurretan gastroenteritis agudua areagotzeagatik alerta zabaldu dela jakinarazten du. Bestetik, Munek Maria Josefa Uarteren legatuaren 44 pieza erakutsiko dizkigula aipatzen du. Baita Sarasateko ideia lehiaketaren irabazleek Maiaren proiektua zalantzan jarri dutela ere. Bukatzeko, Leire Urbeltzen kartel batek 56. Durangoko azoka iragarri duela nabarmentzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak dioenez, Nafarroan gazteentzako alokairu bonoa dagoenez, ez da gobernu zentralarena aplikatuko. Argazkiaren bidez, Yamaguchi oinezkoentzat izango dela iragartzen du.
Bestalde, Nafarroan ordaindu gabeko konfinamenduaren isunak baliogabetu direla jakinarazten du. Baita fiskaltzak Juan Carlos Lehenengoaren aurkako ikerketa artxibatu nahi duela ere. Horretaz gain, 18 urteko gazteek 400 euroko kultur bonua izanen dutela aipatzen du. Eta bukatzeko, kiroletan taxoareko entrenamenduetara jendea itzuli dela jasotzen du batetik. Eta bestetik, Espainiak UEFA Nation Ligako finala jokatuko duela azpimarratzen du. Gararekin jarraituko dugu. Titularrak gerra zikinaren berri izan ondorengo isiltasun ofiziala nabarmentzen du. Argazkian, Durangoko azoka betiko bidera itzultzeko bidean dela aipatzen du. Gainera, datu ofizialak iragartzen ditu mugen amaierako Urkulluren diskurtsoaren aurrean. Horretaz gain, Euskal Herria Bilduren ustez, herritarrak eta politikariak azaroaren 20an berriro elkartu behar direla jasotzen du. Eta azkenik, Peñak ez duela Gipuzkoako egoitzetan langile falta egotea onartu azpimarratzen du azalean. Berriara pasako gara. Albiste nagusia Durangoko azokari eskaintzen dio. Horretaz gain, Europar Batasuna argindar garestiari aurre egiteko neurriak hartzeko prest agertu dela azpimarratzen du egunkari honek. Bestetik, Euskal Herria Bilduk azaroaren 20ako Bilbon manifestazio nazional batera deitu duela jasotzen du azalean. Gainera, Iñaki Alegriak Eduardo Galeanoren Latinoamerikaren zain urratuak euskarara ekarri duela aipatzen du. Eta amaitzeko, Mikel Urbeltz Bilboko kafeantzokiko arduradunari eskaintzen dio tartea. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, PSN eta Navarra Sumak kontratu publikoen legeak enpresei euskara planik ez eskatzea adostu dutela da. Bestalde, urriaren 25ean, 70 urtetik gorako nafarrei dosi gehigarria jartzen hasiko direla jakinarazten du komunikabide honek. Eta azkenik, indarkeria sexistaren kontrako plataformak sare sozialetan eraso egin diotela salatu duela aipatzen du. Joan gaitezen orain, gaurko eta biharko eguraldien iragarpenak ikustera. Gaur, osteguna, eguzkia izango da jaun ta jabe. Eguna, behe lainoarekin hasiko dugu barnealdeko zenbait lekutan, baina goizak aurrera egin ahala, lainoa desegin eta zerua oroar oskarbi geratuko da. Temperatura hotza izango da bai goizean goiz eta baita azken orduetan ere, bereziki barnealdean. Baina egunaren erdiko orduetan giroa atsegina izango da, eta termometroak 20-22 gradu ingurura iritsiko dira. Ekialdeko eta ipar-ekialdeko haizea ibiliko da orokorrean, batez ere kostaldean, eta ziertzo bizia ibiliko da Nafarroa hegoaldean. Eta bihar, ostiralean, antizikloiaren eraginpean jarraituko dugu. Ondorioz, ez dugu ia aldaketarik espero. Goizean goiz, giroa hotza izango da eta barnealdeko zenbait lekutan behe lainoa agertuko da. Gainerako orduetan, zeru oskarbia nagusituz. Temperatura maksimoak berriro ere 20-22 gradu ingurura iritsiko dira, eta gaua hotza izango da. Ekialdeko eta ipar-ekialdeko haizea ibiliko da. Orain Patxi Uarte, zaldi eroa dugu hemen, gurekin platoan. Kaixo, Patxi? Apa, uno. Zer moduz? Ondo. Bueno, hemen duzu ez, eskutartean duela gutxi argitaratutako komikia. Arranotxo. Zer moduz, pozik zaude? Bai, oso pozik nago egia esan. Alde guztietatik. Zan edut. Izan da sorpresa bat, asteko eta behin, ez duen pentsatua liburua egitea, benan editoreak esan zuen. Egingo genula. Eta gero emaitza ikusita oso pozik egia zen. Banekien izango zela gauza kutxun bat eta goxoki bat. Berezia zuretzat. Baina gero esku artean izan dudanean oso pozik. Orduan, nola sortu zen pixkat ideia komiki hau egitearena? Bueno, hau egia esan da antologia bat, 10 urtetan egindako komikien bilduma. Vale. Orduan, ez dakit, orain dela 10 urte, esan ziaten Xabiroi aldizkarian egin behar nuela kolaborazio bat, eta sortu nuen pertsonaia hau, Arranotxo. Eta geroztik, izan ditut hainbat kolaborazio, eta orrialde gehienak sartu ditugu antologia honetan.
Orduan da, 10 urtetan zehar sortutako istorio bat. Bezala? Bai, 10 urteko pertsonai bat, egia esan, bai. Eta nabaitzen da, baduela norabide bat edo hartzen duela, ez? Hasieran ez nekin asko irango zuenik ere, baina gero beti mantendu du, gustura nago pertsonaiarekin eta eskatzen ziaten kolaborazioa, eta beti arranotxu, beti, eta naiz bidetik atera. Eta nola sortu zenuen arranotxu? Zertan inspiratu zinen edo zergatik da den bezalakoa, ez? Lehenguan prentxaurrean esan nuen, gogoan nuela, egin nuela zinta bat, behin Euskaldunon egunkarirako, Nafarkarian egiten ditun zintak. Eta behin egin nuen beste gabe zinta bat nun Orreagako bataiaren denboran, baserritar nafar batek noski, hartzen zituen azkonak eta izkora eta azpata eta joaten zen batailara. Baina zegoen lainoa eta galtzen zen mendia. Orduan erabakitzen zuen etxera itzuli eta faltzea. Eta hori zen zinta antiepiko bat. Etzen gudura joaten orduan. Ez zen iritsi. Zen iristen. Afaldu zuen, egun horretan egin zuena izan zen afaldu berriro ere. Eta esan nuen, gustatu zitzaidan rollo hori gudari antiepiko baten, gerlari, garai bateko gerlari mitiko, baina antiepiko bat. Eta hortik sortu nuen arranotxu dela pizka bat mitikoa, baina baita ere dela benetakoa. Orduan gero, eta eraldatuz doa, nola bait pertsonaia? Bai, esate batako batailetan ez du parte hartzen, baina faltzen du, eta da sokaldaria, euskalduna da. Eta hainbat orrialdetan gertatzen da sokaldatzen, makailua, baratxuri zopa. Orduan, heroi ez oso ohikoa. Bai, heroi humorezko liburua da, eta orduan da antiepikoa eta txistosoa. Eta nori dago pixkat zuzendua komikia edo, nori gomendatuko zenioke? Nik gidoiak egia esan egite ditut, edo saiatzen naiz egiten, beti esaten dugu, ez? Asterix eta Obelixen antzera. Hortzinik egiten zituen gidoiak adin guztietarako. Zen Mudderzoren marrazkiekin batera, edozeinek disfrutatu zuen liburua, ez? Txikiek ikusten zituzten basurde politak eta adinekoek ikusten ditugu txiste klasikoak, ez? Roma klasikoaren txistiak. Ni saiatzen naiz bide on hori hartzen ere, nire gidoiak egiterakoan, eta lehenguak esate batako getxoko azokak egon gara berrikin, asteburu hontan oso gustora, saldu ditugu liburu dexente eta jendea oso jatorra. Eta 5 urtetako seme bati aholkatuko zionuke hau, eta nik zanion zurekin batera irakurriko dugu. Bai, noski, zanion, bai. Eta irekin nuen, hausaz, bi orrialde, eta zanion, hemen azalduko diozu, eta behar esan, Gustatu zitzaion? Bai, eta eraman zuen, esan 5 urtetatik aurrera. Gero, agian norberak ez modu desberdin baten ulertuko du, ala? Bai, hori da, bai, hala gertatzen da, jada. Baditu ja dizkidiak, bere umeek arranotxu irakurtze dute eta bere irakurtze dute. Eta noski, kontatzen dizkiate gauza diferentiak. Bertsio desberdinak, ez? Bakoitzak. Eta zuk zure bertsioa ere izango duzu, ala? Ez dut asko pentsatzen benetan, gaina hauek dituzte bi orrialde dira kolaborazio bakoitza. Eta bi orrialde bakotzeko izan dut epemuga bat. Bakizu. Bai, eta behar da aldizkaria, eta egin behar da abuztuaren birako. Eta bakizu marrazkilariak beti abuztuaren bian gaude oso okupatuak beste gauza batzukin, eta 3an entregatzen dugu alduguna. Eta orduan ez diot bueltarik ematen gehiegi, eta nik uste dut hori ere ona dela. Zen ateratzen diren ideiak dira, bote pronto ateratzen direnak, eta egin beharrekuak, eta zaintu beharrekuak, eta bai. Ez zait hori. Denaen, aipatu duzu ez, direla 10 urtetan egindako marrazkiak eta denaen aukeraketa bat egongo zen, ez dira egongo denak, ala? Ez daude denak, baina oso gutxik kaleratu ditugu, bai. Nik Dani Fano da editorea, da Xebiroi aldizkariko buruga. Eta Dani Fanori esan nion, nik hauek ez dituzke sartuko, beste bi hauek igual ez da ere, eta behar esan zuen, ez, horiek ongi daude. Horiek ongi daude. Eta sartu ditu gehienak. Igual, kanpoan utzi ditugu 6. Baina
ditu 89 orrialde edo, bai. Baina, osongi. Liburu potoloa. Eta, hau irakurtzen duenak edo erosten duenak ez zer espero dezake edo, nola deskribatuko zenuke berez zer den? Bueno, da goxoki bat, benetan. Da goxoki bat, maitasun handiz egindakoa, eta oso arina da, eta oso, fargarria, umore asko du. Denborarekin ere ikusten da, zaindu ditu dela gehiago marrazkiak eta koloreak. Zure evoluzioa ere. Bai, nabitzen da momentu batetik aurrera, pertsonaia ikusi nuen finkatuko nuela, eta orduan, karo, beste seriotasun batekin hartu dut. Eta, esatzen dizut, gauza harin, umoretsua, inongo gatazkari gabekua. Erresa eta atsegina. Atsegina, bai. Maitasun ezin dagoa. Lehenguan, prentxaurrean esan nuen, maitasun handia dagoela barruan, eta egia da. Hori gero somatzen da, ez? Irakurleak somatuko du ere. Baiez. Maitasun ezina dagonean. Getxon, esan nion zea bati, ez naizela kea saltzen ari. Sinesten dudala liburugon bat dela, bai. Eta, somatzen duzu geroz eta komiki gintza ez, geroz eta indartsuago dagoela, berezki hemen Nafarroan. Bai. Besteak beste, Xabiroi aldizkariari esker, ikastolon elkarteak babestu zuen proiektu hau, eta aldizkari horretan egin ditugun kolaborazioekin, sortu dira gero hainbeste album, hainbeste liburu. Eta dagoeneko ditugu ja 12. Hau 12. ustu dela, formato diferentetan, baina 12 liburu. Euskaraz, hemen egindakoak, marrazkilari pilo bat parte hartu dugu, gidoilariak, komiki mundutatik ere aparte zeudenak, etorri dira, gugana. Garai batean, Arkaizkano, Eider Rodríguez, eta bai, egin dugu kriston lana, egia esan. Geroz eta indartsuago dago, eta irakurleak ere geroz eta gehiago daude. Ala hori egin gehiago. Uste dut baiet. Esateratako Getxoko komiki azokan, gu ginen euskaldunak, bakizu. Gainontzeko guztia zen erdalduna. Euskarazko zer izaten zuten, baina oso gutxi. Zegoen Arriet eta beste batzuk, baina oso gutxi. Eta aurten egon gara, elkar banatzaileak zeukaten dena euskaraz, tartean gure liburuak, eta gero gu ikastolan elkartearekin, Xabiroi, eta bi postu gara, eta ez ditugu garai batean bezala 3 album, baizik eta baditugu lan pilo bat, bai. Eta uste duzu etorkizunera begira gehiago sustatuko dela hau? Alagian moda bat da edo pasako den zerbait? Ez dakiz esan. Ezin da jakin, ez? Lehenguan Aritziri Goienek esan zuen Twitterren, berak eta berri du liburu bat. Nahiz horretzen izenburuarekin, umendako liburu bat da. Eta esan zuen, sareak eroriko dira, WhatsApp, Facebook, Instagram eroriko dira, baina liburuak iraungo du ez. Erosi zazue liburua. Eta bai, nire harridurarako nik uste dut liburuak mantentzen direla. Aspaldin esan zuten desagertuko zirela, baina nik atzo bertan erosi nituen 2 liburu. Jendeak gustuko ditu, ez? Eta ez da... Bai, nik uste dut hau, ezin daitekela galdu, osan dut. Agian ez, komikiarekiko nolabait aurreiritziak edo egon daitezke? Gero eta gutxiago pentsatzen du. Ni egon nintzen elkar banatzailearen postuan lehenguan, eta nireak ez du atentzio gehiegi ematen, zen berria da, inork ez du ezagutzen Arranotxu, ez dago Arranotxu Italian edo Arranotxu Oda Mundialean edo albunak ez daude. Baina Asterixo eta Obelizenak euskaraz badaude eta jende guztiak hartzen zitu. Hori beti gertatuko da. Dena denez, agian pertsona heldu batean komiki bat ez duena inoiz irakurri, pauso hori ematea. Nik uste dut hori gero eta gehiago gertatzen ari dela, bai. Bai, garai batean komiki... Adineko jendearentzat ez zeuden komikiak ez genituen ezagutzen, zeuden asko, baina ez genituen ezagutzen, ez zeuden itzuliak. Baina hain bai, baitu euskaraz eta pilo bat. Orduan ongi ez?
Bueno, nik hortan ez dut Etorkizuna asko baduzue, pentsatzen. Ez dut asko pentsatzen, ze noski liburutaz ez gara bizi. Egite ditugu beste gauza batzuk bizitzeko. Bueno, zure bakizu. txorra edo... Hori esan nuen ere prentsa horrean, marrazkilarien lana maitasunez egindakoa da, zen ez da dirua irabazteko ere, osea, iraun bizitzeko da. Baina ez da berasteko, ez dugu egiten dugu benetan gustatzen zaigulako, eta noski gero eskatzen dugu ongi ordainduta egotea. Baina, printzipioz, erosi olako liburuak zen daude gogo zein da. Lan asko ez, eta ordu asko. Ordu pilo basartzen. Hemen, ja bakarrik gidoiekin, bildu genitugunean orrialde guztiak, ni neu harritzen naiz zenbat gauza daude hemen, zenbat ideia da. Eta momentuz ongi saltzen ari da, eta irakurlek zenolako erantzun ematen dizute. Ba oso ona, zen postura, bueno, jende horrean bakarrik asteburu honetan egon naiz, baina etorri den jendia, ezagutzen zuen Garranutxu, Xabiroi bidez, bere jen umeek eramaten zuten etxera aldizkaria, eta beraiek ere irakurtzen zuten. Eta pozik zeuden antologia bat ata dugulako, eta saldu ditugu igual 30, bi egunetan, ondo. Ordu jende agian esperoan zegoenean, noiz iritsiko zen alako zen. Batzuk bai. Bai, esan zizuten. Bai, batzuk bai. Eta esakitzen dute gainean lana egunero berrian. Orduan, zaleak hurbildu dira, eta eskergarria da, getxo euskaraz entzutea baita ere. Eta orain jarraituko duzu, ez dakit baduzu pentsatuta beste komikiren bat ateratzea edo jarraipena ematea, ala momentuz hau izan da, ez horrela, gauza berezi bat? Hau izan da gauza berezi bat, baina lortuko banu idei orokor bat beste album bat egiteko Garranutxuren inguruan, eta hau ja ez 10 urtetan baizik eta 2 urtetan, epe motzera. Bai, egingo nuke zen, gustatu zait, bai liburu bera, bai izan duen harrera, eta bai. Orduan agian, egongo da zer. Bai, bueno, segituko dugu. Baina, esate dizut, liburuekin ez da irabazten. Egin barituzu beste gauza pilo bat ez. Baina, bueno. Eta beti ere Garranutxurekin ez duzu planteatzen beste pertsonairen bat sortzea edo... Ez. Inoiz ezin da esan, ez? Baina... Ez, eta sortzen baldin baitut izango dira berrirako, zen berrian ere behar dut ere pertsonai berriak sortu eta gauza diferenteak egin. Horren beti duzu burua martxan, ez? Bai, bueno, nire lana da, bai. Momenturen batean ez zaizu gertatzen agian ja pentsatzen duzu agortzen zaizkit ideiak. Bueno, beti ditugu krisiak, bai. Ja eman ditu bat urte, 25 urte igual marrazten, eta 25 urte hauetan izan ditut krisiak, bai, noski. Baina gero beti ateratzen da zerbait. Bai, bueno, ofizio honetan sartzen baldin bazara, idazlearen ofizio da azken batean, sinestu behar duzu zure ideietan bestela ez zoaz inora. Beldurrez azten baldin bazara hau gustatuko zaio jendeari, ez zaio gustatuko, ez duzu aurrera egiten. Pentsatu behar duzu, bai ez zer baduzula emateko, bestela jai. Eta baduzu, ez dakit, inspiratzeko gauza bereziren bat edo ritualen bat horrela? Ez, nik, bueno, guztiok egiten duguna jaso, gero gure galbaetik pasatu, eta gero ematen dugu. Hemen, esatu batako Darth Vader atatzen da. Darth Vader, Star Warsekoa, atatzen da Batman, atatzen da Aita Barandiara. Zan edut... Nasketa kuriosa, orduan. Bai, hori da, euskal mitologia, baita ere, baina orkoak bai, zan edut beste mitologia batekuak. Bai, denetarik hartu eta zure modura gero azaldu, eta gauza kombinatu. Bale, primeran. Eta, bueno, gazteak ere sartzen ari dira mundu honetan, idazten eta marrazten sortzen. Bai, da jende pilo bat. Bai. Gaur daguna, esatu batako egun gara, 2 urtez jaia elkar ikusi gabe, marrazkilariak eta feriarik egin gabe. Pandemiaren kontuagatik. Eta aurten bildu gara jaia denak bitxo, eta asko gara, eta gaztiak, eta zaharrak, eta denetak. Primeran, orduan ez, eskaintza ere geroz eta zagoa. Bai, eskaintza badago jendia fundamentu aiten, bai. Egia esan oso osasuntxu ikusten dut nik. Primeran. Egoera, bai.
Ez dakit ez, bukatzeko agian, zerbait faltatu izan den aipatzeko, ala bestetik ez, nor eta zergatik, ez, animatuko zenuken bagian liburu hau erosten edo bintzat kuskusiatzen. Esate dizut, liburua ongi dago, nik erosiko nuke, bai, benetan. Liburua ongi dago. Polita da, azteko eta behin polita da, ikusteko, koloreak eta barrazkiak eta, baina gainera da graziosua eta baditu idei oso originalak, batzuk ahaztuak nituen da guzti, baina 10 urte marraztotakoak, eta gero berriz ikusterakoan, esaten du, bueno, oso ongi dagoa. Zu bezalako norbaitek ez, hori esaten badu, benetan ongi egongo dela. Hombre, pentsa, badut, kristo, iritzi ona. Bai. Primeran. Mila esker, orduan, etortzeagatik, honen berri emateagatik, eta ea guztia primeran duen. Oso ondo, mila esker. Udalerrietako albistetara pasako gara. Uharten, urriaren 16ean larunbata podcast ikastaroa eskainiko du DJ Makalak goizeko 11:00 ordu batetara. Ikastaroa doakoa eta euskaraz izanen da, eta izen emateak sareaneuskaraz.eus webgunean ala ugazten egin beharko dira urriaren 13 baino lehenago. Bestalde, Uharteko zinema eta emakumeaken lehenengo erakusketa burutzen ari da. Programazio honen barne, gaur arratsaldeko 7etan eta kulturetxean, Maider Oleagaren Muga deitzen da pausoa filma proiektatuko dute euskaraz. Ondoren, zuzendariarekin solasaldia izanen da. Eta bihar, arratsaldeko 7etan eta kulturetxean baita ere, Overseas, esklabas del siglo XXI ikusteko aukera izanen da. Filipinetako emakume batzuen erretratu txundigarria da, haurtzain eta etxeko langile gisa lan eginez bizimodua ateratzeko atzerrira joan behar izaten dutenak. Umore beltza eta salaketa soziala nahasten ditu, eta esklabotza modernoaren ezkutuko forma bat agerian uzten du. Eta gai aldatuz, datorren asteazkenean, saio tematiko bat eginen da arratsaldeko 6etatik 8 kulturetxean. Enpatia emoziotik entzuten izunburupean. Hurbiltze bat bilatzen da indarkeriarik gabeko komunikaziotik. Ekintza doakoa da, baina lehenagotik izena eman beharko da Uharteko berdintasun zerbitzuaren bidez. Urriaren 8ean, ostiralarekin, hasiko da Iruñeko Udalak eta Nafara Ateneoak antolatutako euskarazko programazioaren beste denboraldi bat. Katixa Agirre eta Maite Larbururen kas literatura eta musika emanaldiarekin. Kondestableren jauregian izanen da, 7:30 aurrera. Azaroaren 18ean, zikloak leku eta ordu berean jarraituko du, oraindik orain eta oraingoz poesia eta musika saioarekin, Jon Basaguren eta Inigo Astizen eskutik. Eta amaitzeko, abenduaren 16ean, Josune Degoñi eta Leire Alonso igoko dira gertokira poesia eta zango biola emanaldi bat aurkezteko. Jardueretarako sarrera librea izanen da, aurreikusitako leku guztiak bete arte. Gai aldatuz, Iruñeko Udalak egonaldi luzeko aparkaleku bat eginen du tren geltokiaren inguruan. Trenbidetik gertuen dauden aparkatzeko plaza laranjak baliatuta eginen da, zeinak Kaiko kalean barna baitaude, irailean Sanduzelain AAO ezarri ostean. Aparkalekuak 450 plaza izanen lituzke eta sektoreko bizilagun txartela dutenek doain erabiltzen ahalko dituzte. Aurreikusita dago, egonaldi luzeko aparkaleku berria datorren astean erabilgarri egotea, eguraldiak beharrezko margotze eta seinaleztapen lan txiki batzuk ahalbidetzen baditu. Hiriko gainontzeko eremu laranjak bezala erabiliko da, baina ezberdintasun gisa ez du 9,5 orduko denbora muga izanen. Horrela, lehendabiziko 2 orduetan euro bateko kostua izanen du bakoitzak, eta bigarren ordutik aurrera zatikia 0,30 euro orduan izanen da, mugarik gabe, eta aparkatze arautuko ohiko ordutegiarekin bat datozen orduak bakarrik zenbatuko dira. Hau da, larunbat arratsaldeak, igandeak eta jaiegunak kanpo. Adibidez, lehenengo egunak 4,35 euroko kostua izanen du, 2 egunek 7,20 eurokoa eta 3 egunek 10,5 eurokoa.
Kotxea astebetez uzteak 17,55 euroko prezioa izanen du eta 3 astez aparkatzeak 50 euro. Eta azkenik, Iruñeko udala Nafarlan sarearen finantza laguntzarekin ostalaritzako enplegu inklusiboko programa ematen hasi da. Ikastaroa emakumeei bereziki zuzenduta dago, ostalaritzaren sektorean modu balioan iztunean gaitzeko. Hau da, hala sukaldaritzako laguntzaile gisa, nola barran eta jantokian lan egin ahal izateko. Izan ere, Nafarroako sektore horretako enpresen oso ehuneko handia duten tamaina eta ezaugarriengatik, ezagutza eta trebetasun profesionalak dituzten langileak behar dituzten negozioak dira. Eta premia hori areagotu eginda COVID-19 ondoren. Sektoreko profesionalek alde egin baitute. Prestakuntza ekimen horrek ikasleen 25% laneratzeko konpromisoa du. Orain, zinema ekoizlea eta zuzendaria den Itxaso Etxeberria etorri da, gure platora. Kaixo, Itxaso. Kaixo. Zu moduz? Oso ongi. Bueno, zure azken proiektuari buruz hitz egitera etorri zara, ez? Hori da, azkenekoa eta berez nire kabuz hasi duan lehenengo ere. Hau izango da, Mugak izeneko dokumentala, eta nola sortu zitzaizun hau egiteko ideia? Berez, niri familiaren gandik etortzen zaidan historia bat da, ze nire amatxiren familian kontrabandoak ibilan izan dira, eta orduan txikitatik etxean, bazkarietan edo familiartean entzundako gai bat da, eta beti gandik interesa izan dut gaiarekiko, eta pixkat helduagoa izan nintzenean, hasi nintzen interesa handiagoarekin, informazioa bilatzen, jendearekin hitz egiten, eta orduan nik ere komunikazioan lan egin eta ikasi dudanez, bertatik sortzeko nahia, zerbait sortzeko nahia neukan, eta lagun batekin, Mikelekin, Mikel Barberiarekin bera ere ultzamakoa dela eta konexioa daukala gaiarekiko, lanean hasi ginen eta dokumentala sortu zen. Eta noiz sortu zen ideia duela, aspalditik dator kontu hau, noiz hasi zineten ez, zuek elkarrekin esan ez, dokumental bat egingo dugu? Hasi berez komentatzen eta interesa daukat gaiarekiko, nik ere, eta orain dela, ez dakit, 3-4 urte, baina berez hasi ginenean lanean proiektua egiteko urte eta erdi edalako zerbait. Eta urte eta erdi hontan, zer izan da egin duzuena? Egin duguna da, historioa jendearekin hitz egin, hori lehenengo gauza izan zen, elkarrizketak egin, gaia ezagutu, liburuak irakurri, pixkat gaiarekiko informazioa eskuratu, eta hori egin eta gero hasi ginen, azkenean kontrabandoaren gaia oso zabala da. Eta orduan gai, garai eta testuinguru oso handia hartzen du. Orduan hasi ginen izan zen, pixkat horri mugak jartzen, erabaki zen, zertan zentratu, zer kontatu nahi genuen, zein zen interesa geneukan historia edo zertan jarri fokoa. Eta orduan hasi ginen, bizkat forma ematen horri ez, interesatzen zaigu bizirauteko egin zen kontrabandoan fokoa jartzea. Herri txikietako edo mugan dauden baiara ezberdinetako pertsonekin egon, historio pertsonalak ezagutu, eta beregin historio pertsonalen bitartez kontrabandoaren historia, zeberaien historioaren parte ere bada ezagutzea. Orduan horretan eta pertsona konkretuekin, kasu honetan 4 pertsona ezagutuko ditugu, haien historia ezagutu eta horren parte den kontrabandoaren historia ezagutuko dugu. Orduan horri pixkat forma eman, proiektua Nafar Gobernuko diru laguntzetara aurkeztu dugu aurten, diru laguntzak eskaini dizkigute eta orduan orain gaude aurrekontua betetzen, ze diru laguntzekin ez dugu aurrekontu guztia bete, orduan saiatzen ari gara bidez berdinetan, bai Berkami kanpaina batekin, bai mezenazgoaren bitartez, saiatzen aurrekontua betetzen, eta aldi berean, modu paralelo batean, pixkat grabaketekin aurrera egiten eta preprodukzio guzti horrekin aurrera egiten. Pixkat guztia batera ari zarete momentu honetan egiten. Total, hori da. Bada martxan jartzea eta batean jartzen dira egin behar pilo bat eta bidean egin beharreko kontu asko. Bai publiko egin genuenean Berkami kanpainaren bitartez, hortikan jendea kontaktuan jarri zen, badibidez elkarrizketa hauek ere egiteko guretzat ere oso garrantzitsua izan da, bai ekonomikoki aurrekontua betetzeko, baina aldi berean ere
jendearekin komunikatzeko, publiko egiteko, eta orduan, bai komunikabideetatik edo agian jendea laguntza eskaintzen, gaiarekiko lanketak egin dituelako, edo ezagutzen duelako kontrabandoan ibili zen pertsonak, eta orduan alde batetik edo bestetik guzti hori proiektua pilo bat aberasten du. Eta orduan guretzat oso pauso garrantzitsua izan da. Eta orduan jendeak positiboki erantzun du zuen deialdi honetara. Bai, pasada bat izan da, ez genuen espero, eta gozada bat da, ze azkenean gaiarekiko interesa dago, ze konexio asko dago hemen inguruan eta baiara ezberdinetan, eta orduan pasada bat izan da, nola behin proiektua publiko eginda, jendeak erantzun du izugarri izan da jendearen erantzuna. Bai esan ez, nire familian kontrabandan ibilak izan dira, nik ezagutzen dut, nik ere gai honen inguruan zeo zer egin nahi nuen, iruditzen zait oso gai polikia dela, edo jendea, bai interesa, konexioa, eta alde horretatik oso polikia izan da. Orduan, agian jendeak faltan botatzen zuen gai hau gehiago lantzea edo gai honen inguruan ez, halako gauzak egitea. Bai, nik uste hori azkenean gai hau leku ezberdinetatik landu den gai bata, bagian liburuetan edo erreportai moduan, baina aldi berean oso konplexua denez, oraindikan egiteko aukera asko daude. Eta orduan guk erabaki dugu pixkat modu intimo, pertsonalago batean lantzea, eta dokumental baten bitartez egitea. Orduan guk gure helburua ez da kontrabandoaren inguruko lanketa hasieratik amaiera arte nolakoa izan zen, fase ezberdinak, datu guztiak biltzea, pixkat informazio alde horretatik bilatzea, pixkat horretatik aldendu nahi dugu, eta alde pertsonalean, historia pertsonalen bitartez, eta pixkat da historia hau ez galtzea, eta testigantza pertsonalagoen bitartez saiatzea hori hor geratzea, eta horri pixkat horretan hausnartzea. Azken finean ez, orain egiten ez da, seguraski hemendik urte batzutara oso zaila izango da testigantza hauek lortzea. Hori da, proiektua garatzerakoan puntu bat izan zen, orain momentua dela hau kontatzeko. Ze, klaro, honen indarra da, berez lehenengo pertsonan bizi izan zuten pertsonek kontatzea. Ze gero, aukera dago, ze beraien familietan eta askotan kontatu dute, beste batzutan ez, baina askotan bere familian kontatu izan den gai bat da, eta orduan kontatu dezakete, baina indarra dago, berez lehenengo pertsonan, ze bestela gauza asko galtzen dira bidetik, eta orduan azkenean pertsonalki bizi izandako esperientzia eta bizipen horietan dago indarra, eta orduan pertsona oso helduak dira, direz, orain grabatuko dugun pertsona batekin 89 urte ditu. Orduan, bai. Eta haiek nola hartzen dute hau proiektu honetan parte hartzearena edo zuek ez, haiengana gerturatu zinetenean azalduz begira kontrabandoaren inguruko dokumental bat egin nahi dugu, zein izan zen erantzuna? Hasiera batean, lehenengo pausoa nabaritzen da kontatzeko gogoa daukatela, norbait beraiei entzuteko gogoekin daudela, ze urte askotan ezin izan dute eta beraiek ere izan dute sentsazio hori, ezin zutela kontatu, ze debekatua zegoen legearen kontrako kontu bat zen, orduan beti ezkutuan eramandako gauza bat da, orduan hori oraindikan hor daukate, baina aldi berean kontatzeko gogoa daukate. Konpartitzeko, kontatzeko, ze beraientzat ere bizipen oso potenteak dira, eta orduan hori beti ez badago sentsazio hori kontatzeko nahia dagoela eta konpartitzeko. Orduan alde batetik hori nabaritzen da, eta bestetik, pertsona helduak izan da, kostatzen da ere, lortzea nahi dugun intimitate edo naturaltasun horrekin gauza kontatzea, gurekin konfidantza izatea, baina hori gure lanketa bat da, eta horretan... Horretan zabiltzate. Bai, horretan ari gara. Orduan zer egiten dituzu pertsona bakoitzarekin, ez dakit agian bilera batzuk, ala elkartu, bere etxera joan... Hori da. Hasieratik egiten duguna da, lehenengo inongo konpromezurik gabe, berarekin hitz egin, proiektua kontatu, pixka bat zein den gure ideia, gure planteamendua, eta noski beraiei entzun. Haien historia ezagutu, entzun, eta interesa jarri. Eta orduan gutxinaka, adibidez, pertsona batekin grabatu baino lehen agian 8 alditan egon naiz berarekin edo 10 alditan joaten kontatzen, kanpaina, adibidez, berkami kanpaina edo egiten ditugun material ezberdinak erakusten, berarekin partekatzen, proiektuaren parte da, noski, eta orduan proiektuaren parte ere egiten bera, eta saiatzen bera ere eroso sentitzea, konfidantza izatea, eta gustora sentitzea. Guretzat ere oso garrantzitsua da, parte hartzen dugun pertsonak eta protagonistak gustora egotea, beraientzat esperientzia politia izatea, eta beraiek nahi duten puntutaraino kontatzea, eta nahi duten moduan erakustea,
eta horrekin beraiek ere eroso eta konten sentitzea. Orduan zuek zer egiten dituzue galderak, ala beraiek besterik gabe kontatzen dituzte bizipenak nahi dituzten moduan? Bi aldeak daude. Alde batetik bai garrantzitsua iruditzen zitzaigun kasu honetan elkarrizketa egitea, ze espazio hori ematea, aukera izatea, kontatzeko nahi dutena, eta izan ez duten espazio hori izatea, leku hori eskaintzea, eta kontatzeko daukaten guztia, ze asko daukate, kontatzea. Orduan elkarrizketarako espazio hori badago, baina beste aldetik ere bada beraiekin egotea, denbora pasatzea, konpartitzea, elkarrekin egotea, eta egote horretatik momentuak sortzea, ateratzea eta aukera egotea pertsonoiek ezagutzeko haien historia eta haien ingurua ere. Guretzat ere oso garrantzitsua da, historia honetan pertsonai bat gehiago badela ere esan dezakegu ingurua. Azkenean horrek albidetu du beraiek kontestu hori bizitzea eta modu horretan bizitzea. Kontrabandoan ibiltzea albidetu du mugan bizitzea. Orduan horrek ere garrantzi handia dauka eta guretzako ere oso importantea da proiektuaren barne. Agian horregatik izenburua mugak. Hori da. Bai izenburua ere berez, esan dezakegu bi aldetatik hartu daitekela, ez? Bai muga fisikoa, ze mugan mugitzen gara, mugak karritako istorio bat da eta beraiei definitutako kontu bat da. Mugako bailarak dira, beti mugaren alde batetik eta bestean mugitu dira eta horrek definitu du kontrabandoa, baina beste aldetikan ere kontatu dugun intimitate eta pertsonalki lantze horretan ere muga batzuk haustearena. Ze askotan muga asko ezarri dizkigute kanpotikan eta guk ere bizitzan zehar ezarritzen ditugu muga ezberdinak eta orduan ere alde horretatik bazen muga horiek haustea eta horri ere pixkat argia ematea eta aireztatzea moduren batean. Gai honek azkenean jende asko eta baiara asko ukitzen ditu, nola egin duzue aukeraketa, ez? Nola erabaki zein eman kontatzeko aukera eta agian imaginatzen dut istorio asko baztertu behar izan dituzuela. Bai, hori ere modu natural batean sortu da, bai ni eta Mikel Barberia ere Ultzamakoak gara, orduan Ultzamatik hasi ginen eta bertatik ezagutu genuen istorioa eta pertsona ezberdinekin ezagutu, eta ez pertsonai bat Ultzamakoa da, Jose Miguel, Ultzamako gizon bata kontrabandoan ibili zena, eta bertatik batak besteari esaten dizu edo pixkat, nik ezagutzen dut ez dakin nongoa, nik ere familia daukat Etxalarren eta Beran, eta orduan bertatik ere kontaktu ezberdinak Xanti Elizagoien Etxalarko kontrabandoan ibili zen gizon batekin ere hizketan egon nintzen, eta orduan berak ere beste kontaktu batzuk eman zizkigun, eta orduan bada pixkat modu naturalean, bata besteari hitz egiten, eta gero saiatzen ginen, saiatu gara casting fase honetan, eta oraindik irekia daukagun casting fase honetan, ze ez ditugu pertsonai guztiak itxiak, zonalde ezberdinak bilatzea. Bai Baztan, Bortziriak, Ultzama, Salazarreko baiara, ze azkenean ingurua ezberdina da, eta bizi izandako bizipenak ere ezberdinak dira. Ze leku bakoitzean ezberdin bizi izan zen, egin zen kontrabando ere ezberdina izan zen, orduan hori ere biltzea gustatuko litzaigoke. Gero ez, nolabait murriztu beharko duzu, grabatzen dituzuen material guztiak edo baliabide guztietatik aukeraketa bat egin beharko da, eta imaginatzen dut, oraindik falta da ez, horretara iristeko, baina hor ere zailtasunak izango dituzuela. Hori da, bai. Azkenean gauza asko kontuan hartu behar dira, bai pertsona parte hartzeko noski gogoa izatea eta horretarako preste egotea, pixkat balantza egotea ez, batak kontatzen duenaren eta besteak kontatzen duenaren bitartean, agian batzuk ibili ziren gehiago paketekin, beste batzuk gero ere egon zen bide berdinekin aurrerago pertsonak ere pasatu izan ziren. Eta orduan, kontrabandoan paketeekin ibili ziren pertsonak lagundu zieten eta bidea egin zuten beraiekin, orduan pixkat historioaren parte ezberdinak kontatzeko puntu ezberdinak egotea. Eta gero ere, hasieratik argi izan dugu proiektu honetan emakumeak, kontrabandoan ibili diren emakumeak agertzea nahi dugula eta beraien istorioa ere kontatu nahi dugula, ze azkenean gauez egiten zen gaulana edo paketeekin egiten zen kontrabando hori egia da gizonezkoek egiten zutela handi batean, egia da emakumeak ere pasatze pakete horiek egiten zutela beste modu batean, egunean beste elikagai edo beste kontu batzuekin, baina ibiliak ere izan ziren, baina ez soilik pasatze horretan, baizik eta kontrabandok sortu zuen testuinguru ze azkenean bazen gizarte, herri, familia guztia
horretan ibiltzen zen. Eta orduan horretan bakoitzak bere papera edo bere egin beharra zen. Eta emakumeen papera klabea izan zen, eta noski aktiboa izan zen momentu oro, eta oso garrantzitsua bai etxean egiten zuten lanagatik, edo mezuak pasatzearena, edo zaintzarengatik, edo bai ez soilik pasatzearena, baizik eta inguruan zegoen lan guzti hori posible egiten zuela, hori gaueko pase hori egitea eta guzti hori funtzionatzea ere oso garrantzitsua izan zen. Orduan emakumeek ere badute kontatzeko istorio pilo bat, beraiek parte izan zirelako gizonezkoak bezala noski gizarte horretan, eta orduan horri ere garrantzia eman nahi diogu. Aipatu duzu ez grabaketekin hasi zaretela, baina oraindik ez duzuela guztia erabat itxita. Noiz arte egongo zarete grabatzen gutxi gora bera baduzu egutegi bat itxia? Bai, ideia da, bai estetikoki eta egin dugun planteamenduagatik grabatuko dugu orain udazkenean pertsonai batekin, eta gero neguan grabaketekin paroi moduko bat egingo dugu, eta udaberrian berriro bueltatuko gara grabaketekin. Ze hori estetikoki eta gero ere erosotasunagatik beraiengatik, grabaketak kanpoan egingo ditugulako ere, inguruan, mendian, orduan alde horretatik erabaki dugu bi pixkat zatitzea bi ataltxo hauekin. Orduan orain bai udazkeneko grabaketak jaitxiak ditugula eta horiekin hasi garela, baina udazkenekoak, udaberrikoak, datorren urteko udaberrikoak orainikan ez ditugu zehaztu. Orduan urte amaiera arte egongo gara kastina isten, pertsona ezberdinekin hitz egiten, beraien istorioak ezagutzen, eta ere orain grabatzen dugunaren arabera erabakiko dugu nondik nora joan. Orduan ez, norbait ezagutzen badu, ala historioren bat badu elkarbanatzeko, zuek presten zuteko. Norbaitek inungo konpromesurik gabe, baina norbaitek interesa badu gurekin hitz egiteko, kontatzeko, edo gustatuko litzaioke historian parte hartzeko, noski gu prest gaude eta guregatik primeran. Eta noizko egonen da prest dokumental hau? Esan bezala, datorren urteko udaberrian amaituko ditugu grabaketak, udaberria amaieran eta udan zehar egongo gara montak eta postprodukzioarekin, eta ideia da datorren urteko udazkenean, hori da, iraia urrialdean, ja dokumentala prest egotea eta estrenatu alizatea. Eta non gustatuko litzaizuek estreinu hori egitea baduzu pentsatuta? Momentuz ez daukagu leku konkretua pentsatua, ez dakigu ere, azkenean pertsona asko daude gustatuko litzaizuek, adibidez, grabatu dugun baiaretan erakusteko aukera izatea. Bai Ultzaman edo Bertzirietan edo Baztanen edo Salazarren erakusteko aukera izatea, ze berez horko historia da, protagonistak horkoak dira, hori da espazioa, eta orduan beraiek izatea, beraiek etxean sentitzea estreinaldian. Eta protagonistek ez ikusi izatea. Noski, hori guretzat, puntu oso garrantzitsua da, beraien historia dela, eta beraiek zaintzea, beraiek gustora egotea, eta beraiek izango dira ikusteko aukera izango duten noski lehenengo pertsonak, eta estreinaldia saiatuko gara ere beraien inguruan eta beraiek eroso sentitzen diren lekuren batean egitea. Eta ere aipatu duzu ez, oraindik finantzazio kanpaina hori abian duzuela, eta norbaitek kolaboratu nahiko balu, nola egin daiteke? Hori da, Berkami kanpaina irekia daukagu oraindik igandera arte, 5 egun geratzen dira, 4 egun. Azken txanpan. Bai, azken txanpan gaude, azkeneko egunak. Eta Berkami kanpainan proiektuaren inguruko eta taldearen inguruko informazio gehiago dago, kontekstu historikoaren inguruko informazio gehiago ere. Eta bertan gure korreoa, gure sare sozialetarako esteka ere badago. Eta orduan bertan kolaboratzeko ere modu ezberdinak daude, ekonomikoki nahi duenak eta posible duenak ere, aportatzeko eta proiektuaren parte izateko noski horrekin. Guri ere politia iruditzen zitzaigun eta proiektu honekin konexio handia izan zezakela, ze azkenean gaiarekiko interesa daukan jende asko dagoen edo konexioa daukan jende asko dago, orduan parte izateko, proiektuaren parte izateko edo beraiek posible badute konpartitzea, dirua jartzea, bakoitzak posible duena, eta horrekin ere proiektuaren parte izatea, honetan ibiltzea eta gero noski gure egin behar eta horretan egongo gara, parte egitea eta komunikatzea nola dagoen proiektua, ze pauso ematen ari garen, eta guzti hori ere noski proiektuaren mecenas edo interesa izan duten pertsona guztiekin konpartituko dugu. Azkenan parte izango dira ere nola baita? Guztiz. Bai. Gure helburua zen ere historio honekin, azkenean guri hori da, familiaren gandik etorri zaigun historio bat da, interesa daukagu historio honekiko, eta gu azkenean honetan ibiltzen garelako eta aukera izan dugu honekin hau abian jartzea eta martxan jartzea proiektu hau, baina gure helburua da noski
nahi duen edo interesa duen pertsona orok parte hartu alizatea, aportatzea, bakoitzak nahi duena, eta proiektu hau gutxinaka berazten joatea, handitzen joatea, eta guztion parte izatea. Eta beste berezitasun bat da gainera ez, lantaldea nahiko gaztea zaretela. Bai. Zure lehenengo proiektua dela ez, eta beste lankideak ere. Bai, lagun talde bat gaude honetan, egia da bakoitzak espezialitatea hori da. duela. Bakoitzak lan egiten du arlo, behin proiektuaren barne dagoen arlo ezberdinean, Mikelek lan egiten du kamara bezala eta bai sorkuntzan beste arlo askotan eta hemen dago kamara bezala, Idoia ere Idoia Kalbo ekoizpenean lan egiten du eta ekoizpena egiten duen proiektu honetan, Garazik ere eramaten duela aholkularitza legala berak horretan lan egiten du, edo Albarok diseinu grafikoa egiten duela berak ere horretan lan egiten du, eta Moises Berdonzek ere soinuan eta produkzioan lan egiten du, eta horretan dago. Orduan egia da lantalde politia sortu dugula eta oso giro ona daukagula eta ez, ere puntu pertsonal bat ere badugula proiektu honekiko, baina aldi berean ere guk bakoitzak bere esparruan lan egiten duela. Eta garrantzitsua da, ez? Gainera, ikustea jende gaztea alako proiektu batean ari dela lanean eta gai honekiko interesa duela. Eta nola ez, erakusten du pixkat, etorkizuna dagoela azken finean ikusentzunezkotan hemen Nafarroan. Bai, ni azkenean, oso gutxi daramat ikusentzunezkoan lan egiten, baina niretzat oso politia izan da urte hauetan edo nire inguruan lagunekin sortu ahal izatea talde bat, non hori denak gazteak gara, gogo handiekin gaude, ilusio handiarekin, eta gaiarekiko konexio edo interes berezia daukagu, eta orduan hori ere nabaritzen da gero lan egiterako orduan, edo sortzen den giroan eta emaitzan ere. Zalantzarik gabe gero azkenean ez, gauza horiek nabaritzen dira. Orduan, momentu hauetan lanez atope zabiltzate. Eta norbaitek zuen berri izan nahiko balu edo aipatutako finantzazio kanpaina horretan parte hartu, non topa dezakezuen zuei buruzko informazioa? Bai, korreo bidez, jarri daiteke gurekin kontaktuan noski, badela mugak.info@gmail.com, eta bestela Berkami kanpainan sare sozialen bitartez, bai Instagramen, bai Facebooken bagara mugak dokumentala, eta orduan bertan badago Berkamirako esteka, informazio gehiago lortzeko, parte izateko, aportatzeko bakoitzak nahi duena, eta bestela hori korreoaren bitartez idatzi, eta noski guk erantzungo diegu, eta nahi duenerako gu prest gaude. Primeran, ezakit, bukatzeko zerbait faltatu izan den, aipatzeko, ala besterik gabe, agian hemen utziko dugu, eta ziur izanen dugula zuen berri laizter. Perfecto, mila esker. Zuri, eta beste bat arte. Eskerrik asko. Gaurkoz, hau izan da guztia. Orain, saioarekin bukatzeko Mugak dokumentalaren teaserrarekin utziko zaituztegu. Mila esker egoteagatik eta bihar arte. Hemendik Frantzira baki bidea, hemendik itxera bazala, igual. A Francia, 7 horas de camino, dale. Era experto para eso, en aquel tiempo. La carrera hice ahí, claro. Ni portugesak eta gile joaten nintzen Kristuko harrilegi. Ez zuten modu bizitzeko bidea eta bidea harpatu, pues tira. Haciendo el bien, no el mal. Gogorra eta nik ustetzen zen laundu. Ez du naha, nahi dik zerbait. La miseria, cuidado.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.